Kaixo eta ongi etorri gure kontrol eta robotikako txoko honetara. Bilboko Ingeniaritza Eskolatik gatoz, eta gaurkoan robotika eta kontrol arloko lau gailu erakutsi nahi dizkizuegu. Gure inguruko objektu askok teknologia hau dute atzetik, eta hori erakusten saiatuko gara gaur gailu hauen bitartez. Honako hau Yumi errobota da, eta errobot kolaboratiboa da, zein bi beso ditu pertsona bat bezalakoak. Zein horien bitartez, aplikazio bat egin dugun aplikazio batekin, Rubik kuboak egin dezake, bai bi bider bi, edo hiru bider hiru kuboak. Lehendabizi hau egiteko kuboa mailan jarri behar dugu, eta honako kamera honen bitartez jakin dezake non dagoen kokatuta kuboa, eta baita ere jakin dezake zein motako kuboa den. Jartzeakoan, besoen bitartez kuboa hartuko du, eta hartu ondoren kameraren bitartez sei aurpegiak ikusiko ditu, jakiteko zein kolore dauden aurpegi bakoitzean. Ostean, ordenagailuan dagoen algoritmoaren bitartez, bera bakarrik jakingo du zein soluzioa hartu behar duen, eta robotaren bitartez ebastuko du kuboa. Kasu horretan, aurretiko erabili dugun robot berdina erabiliko dugu, baina nahi duguna da auto desberdina montatzea. Gaur egun auto montatzen dituzten enpresa guztietan robotak erabiltzen dituzte montaiak egiteko. Baina, logikoa den bezala, guk ezin ditugu auto erreala montatu, beraz legoz eginiko 3 auto montatuko ditugu. Horretarako, behar ditugun piezak bi zatean banatuta daude. Alde batetik, pieza batzuk almazenean kokatuta daude, eta bestea zinta batetik datoz. Zintatik datozen piezak detektatzeko, zintak sentsore naranja bat dauka. Sentsorea pieza detektatzean, zinta gelditu egiten da eta robota pieza hartzera joaten da. Gertatu aldena da pieza egokia ez izatea. Kasu horretarako, robotak bere ezkerreko eskuan kamera bat dauka. Kamera horren eraginez, robota badaki pieza egokia edo desegokia den. Pieza desegokia bada, zintatik irtetzen da, eta egokia bada, robotak pieza hartzen du horrela 3 autoak montatuz. Hemen ikusten dugun zelula automatizatu honek, plastikozko kaxak fabrikatzeaz arduratzen den produkzio kate bat simulatzen du. Prozesua botoi horia sakatzean hasten da, eta ikus dezakezuen moduan, sistema erabat automatizatua denez, bera bakarrik funtzionatzen du, ez du langileen esku hartzerik behar. Eta hor, amaitzen du plastikozko kaxa. Beraz, behin funtzionamendua ikusita, jarraian beste proba bat egingo dugu. Eta horretarako, metalezko pieza hau kokatuko dugu sisteman. Metalezko pieza hau ez da prozesuaren parte, beraz ea zer gertatzen den. Botoia sakatzen dugu, sistema abian jartzen da, baina sistemak pieza metalezkoa dela detektatzen du, eta hori dela eta zinta garraiatzaileak kanpora botatzen du. Horretarako, sistema honek sensore induktibo bat du txertatuta, eta hori da, pieza metalikoa den ala ez detektatzeaz arduratzen dena, eta ondoren zinta garraiatzaileak horren arabera pieza kanpora botatzen du, ala ez. Eta amaitzeko esan, honako PLC hau, ordenagailu industrial hau dela, sistema guztia koordinatzeaz arduratzen dena. Orain, intzuzen aurkitu dezakegun robot baten maketa aurkezten dizuegu. Robot honen helburua piztuta dauden bonbilak amatatzea da. Horretarako, adibide moduan, 2., 3. eta 5. bonbilak piztuko ditugu. Hasteko botoia sakatuz, egingo duen lehen gauza robota bonbilak zeharkatzea da haien egoera zein den jakiteko, piztuta edo amatatuta dauden jakiteko. Erantzita duen argi sentsorearen bitartez. Hori jakinda, badaki bonbilen egoera zein den, eta badaki zein mugimendu egin behar dituen
bombilla hauek amatatzeko. Jarraian bola honbin maketa erakutsiko dizuegu. Ziur gutako edonork makila bat hartu, gainean pilota bat jarri, eta pilota orekan mantentzeko saiakera egingo bagenu, jarduera zail-xamarra irudituko litzaigukela. Hori da hain zuzen, maketa honek egiten duena. Bertan, barra bat dugu, eta bere helburua, pilota hau barraren puntu jakin batean mantentzea da. Hori dela eta nik pilota apur bat mugitzen badut, sistema pilota honen desplazamendua zohartzen da eta lehengo tokira itzultzen saiatuko da. Horretarako, sentsore bat du, barraren desplazamendua detektatzen duena, eta horren arabera, kontrol sistema honi esker, barra orekan mantentzen saiatuko da. Kasu honetan gure helburua robotak pertsona batek besoekin egiten dituzten mugimenduak errepikatzea da. Horretarako, Kinect kamera bat erabiliko dugu, ziur aski zuetako asko Kinect kamera ezagutuko duzue, Xboxek erabiltzen duen kamera delako. Kamera hori esker, pertsonak egindako mugimenduak ikus dezakegu, kasu honetan pantailaren goiko aldean ikusten duzuna urdinez, eta mugimendu horrek bideoaren erdian dagoen robotak errepikatzen ditu.